Naia Pascual da gure gaurko protagonista, 24 urteko eskoriatzarra. Bere herriko San Pedro Elizako beirate bat konpondu du, organoaren ondoko beiratea. Gasteizen, Txikitxoa kaleko Mikel Delikaren tailerrean egiten ditu era horretako zaharberritze lanak eta bisitan etorri gatzaizkio. Naia, hauxe duzu, lanleku, momentu honetan ze proiekturekin harrapatzen zaitugu eskuartean? Ontxe bertan beirate hau hasten nabil, eta prozesuan hasieran nau. Apur bat neurri berri batzukin diseinu honen plantilla itzen. Plantilla da oinarria. Bai. Behin plantilla hori amaitutakoan, hementxe mahai gainean ipintzen duzue marko batekin, ez da? Horren gainean lan egin ahal izateko. Bai. Eta iskin batetik hasten zarete lanean, konta egoz? Azteko bi egur hartzen ditugu, beti egurrak ondo egotia, zuzenak eta holan izatea. Eta jartzen ditugu, angulu zuzen bat lortzeko. Eta apur bat hodi gia bezala edabilita, adibidez, hemengo eskinatatik hasiko gineteke, eta hortik onuntza etorri. Eta, lehengoko urratsa behin bi egurra jarrita, beiratea, beira moztea izango zen, horrelako artaziak modukoak erabiltzen ditugu. Hor kutsilla bat edo kutsilla moduko bat dauka. Eta hemen barruan likido bat dauka lubrikatzeko moduen, mozteako orduen. Kristala moztu ahal izateko. Eta, behin neurriak hartuta da zela eta marka hau itzen da nondik moztu, eta honekin holan ginateke mozten, hola, eta gero hor taupakak eginda betik, eta beti entzuten beirak egiten duen zadata bai lagunditzen dutzu, jakiten apurtzen dabil edo ez, atentzia gartzen bozu zadata ezberdina itzen dau, apurtzen da nien. Orduen hortik ikusitza neurriak hartu, piezak sortzen hasi eta apur bat moztue atzamarrak eta ebakirik ez egiteko. Hori da, lija huitzen gau, lehengo, eta hortik piezak eginda daukogula, normalien numera huitzen ditugu, adibidez, zati hau bat bada, hemen doien beira zatia di, bat jartzen diogu, gero organizatzeko eta erresagoa izaten dalako. Eta gero beiren zatia bat eta bestea artean horrelako plomo bat jartzen da, neurri ezberdinetakoa da, beraz beiratea den diseinua eta tamaina eta dana kontutan hartuta, neurri bat edo beste bat aukeratzen dugu. Adibidez hemen errotulagailuz markatuta da zen lineak, plomua doiezen lekua markatzen dabie, eta hau adibidez zati bat alde batetik doie, eta beste zati bat bestetik joango zen. Eta behin hau jarrita da bela, guk adibidez erabiltzen gau silikona antzeko bat, apur bat piezak lekuan geratzeko eta ez mugituteko. Eta behin osatu duzuenean, pieza osoa, beirate osoa, zein izaten da hurrengo urratsa? Depende. Beiratea, adibidez, Eskoriatzako Elizakoa moduen, beiratea kanpora begira, kalera begira geratzen da, leiho baten edo lako baten, kasu horretan zementatzia izango zen azkeneko urratsa. Modu horretan aisia ez da pasako, edo euri azten bada ura ez da barruan sartuko,
eta hobetu kontserbatuko da, eta hori, aislante moduen ditzen da. Orduen, azkenengo urratsa izango zen, behin bukatuta dabela, zementetia eta garbitzia. Eta gero, normalean, batez ere elizako beirateetan eta egoten da, edo tamaina handiko beirateetan jartzen da errefortzu barra moduko bat, denporakin ez doblatzeko pieza. Kristalaren bi aldeak ez dira berdinak, alde ona eta txarra dauzka nolabait esatearren, esate baterako, eliza batetan, ze alde ipintzen da barrura begira eta zein kanpora begira? Modu ezberdinetan instalatuta aurkitzen ditugu beirateak. Orduen, baina lan egiterako orduan badaukogu alde on bat, hau izango zala, liso geratzen dana, eta adibidez moztu behar badagau, alde liso daben aldetik ingo gaben, erresa badalako, eta pieza bat margotzea bier bagau, bebai alde testu da ez daukon aldia dabiliko gaben, berri dobe erresa badalako, eta margoa hobeto finkatuta geratzen dalako. Eskoriatzako San Pedro elizako beiratearen kasuan nolakoa izan da prozesua, zer egin behar izan duzu? Beno, azteko hemen ekarri gabenien kontuatu ginen zati asko galdu ziela prozesuan jauzi zanean eta honek arri zenean eta batez ere holan eskinako marko moduen egiten zotzen beira zatiak gehien bat gehienak falta zien. Adibidez horreik zati berriak jarri behar izan ditugu. Beti saiatzen gade, zati originalak berredabiltzen zatiren bat handia bada eta erditik apurtuta badau, igual hori zati txiki baten bihurtu algau eta berri dobe edabili. Orduen beti saiatzen gade, apur bat berredabiltze hori aplikatzen. Berria sartzen ezinbestekoa den kasuetan. Hori da. Pieza bat falta danean eta beste pieza bat hor enkajatzen ez duenean berri bat jarri begau ez da beste aukerarik. Beraz, adibidez, ezkoitzakoan erdiko zonaldeko pieza danak gehien bat originalak die. 3-4 pieza apurtuta zazen, hori atera behar izan ditugu apurtutako zati txikiak eta kontuz atzamarrak ez mozteko, eta berri batzuk moztu eta instalatu. Baina kanpokoak gehien bat berriak die. Zerotik hasita sortu behar izan ditugu piezak, eta egoera oso txarrean zaigoelako. Plomua bebai kanpoko aldekoa apurtuta edo deformatuta zaben, eta kasu askotan saiatzen gara apur bat konpontzen eta biztada eta ondo egoera onan uzten, baina beste kasu batzutan berriz kendu behar izan ditugu eta jarri. Behin hasieran apur bat enkajatuta piezak, gutxiko da bera neurriak hartu genituen, eta gutxiko da bera, hemendik 82,6 eta hemendik 72,5 gutxiko da bera. Eta zenbat denbora eraman dizu? Plantilla bat sortu behar izan dut, honekin bat bezala. Apur bat neurriak eta enkajatzeak orduan ondo jarteko, eta gutxiko da bera, aste bat eta erdi bi aste izan da prozesu dana. Eta berezia izan da, ez bakarrik, zure herrirako izan delako, baita zuk hasi eta bukatu bakarrik egin duzun lehendabiziko lana izan delako, ezta? Bai, normalean hemen taldean lan egiten dugu, askotan
proiektu bat beidate asko eukitzen ditu, orduan taldean itzen gaulau, baina kasu honetan hau izan da nire lehengoko lana, guztiz ni bakarrik nerea izen dena. Seguru orain beirate hura ikusten duzunean beste begi batzuekin begiratuko diozu. Bai, azkenean hor atzien dauen prozesu dana nerea izen da, orduen, bai, oin kariño espezial badauket bidrerari begira, eta bueno, oso pozik egonaz prozesuan zehar, oso pozik geratu naz emaitzadekin eta oso harro nire lanarekin. Arte berrak ikasi zenituen, hau zen, buruan zen eukana, ez da oso lanbide ohikoa. Ez da ohikoa eta ez da nire karrera bukatu nabenien ez da nire helburua izan hasiera baten. Karrerako azkenengo urtean ezagutu naben mundilu hau, eta gero ikusi naben bazabela hemen Gasteizen, Mikel Delika deitutako gizon honet bizitza dana, zoiena honetan, lan honetan, eta sorte asko eukin naben, ze bedekin kontaktuen jarri nintzen, eta galdetu nintzen, nire irakasli izateko posible bazan, ni hor ona tailerrera etortzea eta ikastea, eta bai etzazan zuzten, eta holan urte oie, hemen. Baina oso gusto da, eta asko ikasi dut, eta jokan asko falta jat ikasteko.